Kaixo guztioi. Azken bideoan ikusi genuen nola egin problema sinpleak ekuazio sistemen bidez. Gaur aldiz, pixka bat konplikatuko dugu eta beraz problema konplikatuagoei aurre egingo diegu. Begira, nik bi problema prestatu ditut eta biak zenbakiekin lan egiteko problemak dira. Lehenengoak esaten du. Bi zenbakiren batura 57 da eta kendura 9. Zer zenbaki dira? Tira, hau ekuazio sistemen bidezko problema izan da, sistema bat sortu beharko dugu hau ebazteko. Aurreko bideoan egin nuen lehen gauza probleman izan zen azpimarratzea datu importanteak. Problema hartan bazegoelako garrantzirik, ez zuen daturen bat. Problema honetan aldiz ez dugu hori egingo. Hemen agertzen den guztiak garrantzia duelako. Beraz, lehenik eta behin. Egin beharko dugun lehen gauza izango da, datuak idatzi hemen. Beraz, bi datu nagusi idatziko ditugu. Zeintzuk? Lehenengo zenbakia eta bigarren zenbakia. Zergatik? Bi zenbakiri buruz ari delako galdetzen problema hau. Problema honen ez ezagunak zeintzuk dira? Zer zenbaki dira. Beraz, guk zer zenbaki dira badira ez ezagunak, ez ezagun bat izango da isa, lehenengo zenbakia, eta bestea, y, bigarren zenbakia. Nik horrela idatziko dut. Lehenengo zenbakia izango da isa, bigarren zenbakia, y. Beraz, hauek izango dira gure ez ezagunak. Orain, honekin sistema eratu behar dugu. Begira. Hementxe daukat nola funtzionatuko duen sistema honek, eta orain azalduko dizuet. Esaten du. Bi zenbakiren batura 57 da. Beraz, bi zenbakiren batura 57 bada, gure lehen zenbaki ez ezaguna, gehi, gure bigarren zenbaki ez ezaguna, 57 izango da. X gehi y 57. Eta esaten du, eta kendura 9. Kendura zein, jakina, zenbaki horien artekoa. Beraz, gure lehenengo zenbakia minus gure bigarren zenbakia berdin 9. Kendura 9. Isa minus y 9. Hau izango da sistema, oso erraza da. Esaten du, zenbaki bat gehi beste bat ez dakit zenbat. Baina zenbaki berdina minus zenbaki berdina ez dakit zenbat. Horrela funtzionatuko dute problema hauek. Beraz, orain, ebatzi dezagun sistema hau. Nik ze metodo gomendatzen dizuet? Tira, jada 3 metodo ezagun ditugu. Eta beraz, ikusi behar duzue ze metodo izan daitekeen errazena ala zailena problema bakoitzerako. Nik problema honetan laburtze metodoa erabiliko dut. Beraz, marratxo bat idazten dut hemen behan, eta hemen ageri dena laburtu egiten dut. Begira. Egiten duzue, ebazten duzue sistema hau, ia gehiketa normal bat izango balitz bezala. Begira. Isa gehi isa, bi isa. Orain garrantzitsuena. Plusi, minusi, kentzen da. Horregatik nik ez dut biderkatu hemengo ezer ez dut ezer egin. Zergatik, zuzenean Y kentzen direlako. Horregatik, hain erraza iruditu zait laburtze metodoa erabiltzea hemen. Zergatik, gehiketa normala egitean, hau eta hau joaten zaizkidalako. Eta gero 57 gehi 9, 76. Hau normal egiten duzue, 76 zati bi, X berdin, 33. Eta markatuta uzten dut. Gero, behin lehenengo ez ezaguna daukagunean, beste ekuazioetako bat hartuko dugu, sistemako nahi dugun ekuazioa, eta bertan ordezkapen bidez lortuko dugu beste ez ezaguna. Begira, hemen, isa dagoen tokian nik 33 jartzen dut. Zergatik, hemen esaten didalako isa 33 dela. Beraz, 33 plus y berdin 57. 33 plus y berdin 57. Y berdin 33 hau beste aldera, 57 minus 33, y berdin 24. Eta alaxe egiten da problema hau, benetan problema erraza. Hau izango litzateke zenbakien bidezko problemarik basikoena. Ea orain, egin dezagun salto bigarren problema honetara. Problema hau jada komplikatuagoa izango da eta. Begira. Esaten du, kalkulatu bi zenbaki. Bale? Bi zenbaki, beraz. Aurrekoan bezala, hemen ez ezagunak, bi zenbaki izango dira. Jakinik horien arteko kendura 16 dela, vale? Eta txikiena bi alako, hau da, txikiena bi bider, bi alako da bikoitza, gogora ezazue, handiena baino 5 unitate handiagoa dela. Tira, hau da komplikatuagoa da. Baina, has gaitezen bestearekin egin dugun era berdinean. Nola? Jakina, lehenengo zenbakiari X deitzen eta bigarren zenbakiari
i. Ixa izango da gure lehen zenbakia eta i bigarrena. Baina hemen kontuan izan ezazue, ixa y baino zenbaki txikiagoa izango dela. Zergatik, hau aurrekoan gertatzen zen, baina berdin zitzaigun. Berdin zitzaigun plus eta minus honekin ez zelako ezer gertatzen ordenarekin. Baina, honetan aldiz kontuan izan beharko dugu. Ikusiko duzue. Nik esan nahi duan bakarra da, ixa izango dela zenbaki txikiagoa y baino. Orain ulertuko duzu zergatia. Begira. Sistema planteatzean esaten duen lehen gauza da. Kalkulatu bi zenbaki, jakinik horien arteko kendura 16 dela. Bale, punto, onraino, gehiagorik ez. Esaten badit, bi zenbakiren arteko kendura 16 dela, horrek esan nahi du, zenbaki handiena minus zenbaki txikiena 16 dela. Zergatik? Alderantziz izango balitz, begira, zenbaki txikiena minus zenbaki handiena, adibidez, 2 minus 4, emaitza negatiboa izango litzatekeelako. Beraz, hemen nik idazten dut y minus x. Zergatik? Y izango delako gure zenbaki handia eta x gure zenbaki txikia. Beraz, gure zenbaki handia minus gure zenbaki txikia berdin 16. Vale? Eta hau erraza da. Honekin ez zenukete izan beharko arazorik. Arazoak hurrengoarekin etor daitezke. Begira. Esaten du. Txikiena bi alako, txikienaren bikoitza, vale? Handiena baino 5 unitate handiagoa da. Txikienaren bikoitza, handiena baino 5 unitate handiagoa da. Beraz, ez gaitezen. Lehenik eta behin, txikienaren bikoitza idatzi behar dugu. Txikienaren bikoitza nola? Jakina, bider ixa. Ixa zergatik, eta ez y, ixa delako gure zenbaki txikia. Beraz, bider ixa, eta orain dator nire ustez zailtasun punto txiki hori. Zaten du, txikiena bi alako, handiena baino 5 unitate handiagoa da. Honek esan nahi du, izan behar dugula alde batean, txikiena bi alako, bider txikia, eta beste aldean izan behar dugu, handiena gehi 5 unitate. Zergatik gehi 5 unitate hau alde honetan? Zergatia oso erraza da. Testua irakurtzean honek esaten duelako. Txikiena bi alako, hause, handiena baino 5 unitate handiagoa dela. Beraz, plus 5 hau alde honetan jarri beharko genuke. Plus 5 hau jarriko bagenu alde honetan, esaten ari izango ginateke, txikiena bi alako gehi 5 handiena dela. Txikiena bi alako, txikiena bi alako gehi 5 handiena dela, ez? Baina guk esan nahi dugu, txikiena bi alako dela handiena baino 5 unitate gehiago. Hauxe da problema hauek daukaten zailtasun puntu hori. Behin problema hauek planteatuta izan da, esan nahi dut, sistema eginda izan da, ez dute arazorik ematen. Baina arazoak izan ditzakezue sistema sortzean. Gero, sistema hauek ebaztea egia esan oso erraza delako. Beraz, ebatziko dugu sistema hau, begira. Nik, kasu honetan, ordezkapen metodoa erabiliko dut. Nire ustez nahiko erraza delako sistema honetan. Beraz, lehenengo ekuazio hartzen dut, eta kasu honetan y usten dut bakarrik. Zergatik, isa negatiboa delako. Besterik ez. Y berdin 16 plus x. Karratutxoan utzi, eta aurrera. Urrengo pausoa, beste ekuazio hartzen dut, honako hause, eta orain ekuazio honetan nik egiten dudana da, besterik gabe ordezkatu. Nola? Y jartzen duen tokian nik 16 plus x idazten. Y jartzen duen tokian nik 16 plus x idazten. Hemen daukagun hau ebazten dugu, behitu, bi isa minus isa, berdin, 16 gehi 5. Isa, berdin, 21. Eta jada izango genuke gure lehen ez ezaguna, gure lehen zenbakia. Eta gero, honekin amaitzeko, bestea aterako genuke. Nola? Karratutxora joaten eta ordezkatzen. Isa jartzen duen tokian nik 21 idatziz. Y berdin, 16 gehi 21. Y berdin 27. Eta honekin jada eginda legoke. Orain, amaitzeko zuek konprobatu alduzue ea zenbaki hauekin ekuazio hauek betetzen diren ala ez. Eta horren arabera, gaizki baduzue, seguruenik akatsa ez da egongo sistemaren ebazketan. Sistema hauek benetan errazak direlako. Seguruenik akatsa non egongo da? Sisteman beran, agian plus 5 hau jarri duzuelako hemen beste aldean. Tira.
Zalantzak ematen dituena bakarrik hori bada, hori mugitu beharko zenukete beste aldera eta berriro egin sistema. Baina benetan esaten dut, sistema hauek hasieratik ondo irakurrita eta benetan egiten dugunean fijatzen, eta gero, behin sistema eginda, irakurtzen hemen idatzi duguna, ez dute arazorik ematen. Baina jakina, entrenamendua behar dute. Beraz, emaitzak izango lirateke isa berdin 21 eta y berdin 37. Isa, gure lehen zenbakia, 21, y berdin 37. Eta hauxe litzateke gure bigarren problema hau, ea ondo moldatzen zareten. Animo!